Asteburu honetan, Sicily Gimnastika taldea lehian izan da Durangon eta Bermeon ospatudan eskolarteko B taldeen txapelketan. Zapatu goizean, Benjaminen eta infantilen txanda izan da Durangon eta Bermeoko Sicily taldeko aurrek izan dira irabazleak txapelketaren lehenengo zati honetan. Domekako jardunaldian lehiaketa Bermeoko Areneko kiroldegian ospatu da alebinen eta kadeteen kategoriekin eta kasu honetan Sicily Gimnastikako alebinen talde gernikarrak laugarren postua lortu du.